Kaixo, arratsalde Bai. on da, ongi etorri, hemen etxetik etxera, eitzen ditugun solasaldi hauetako batera. Hemen jarri digute kanal berri bat eskura, eta guk komunikatzeko aukera hau aprobetxatu egin deu, eta gaurko solasaldira ekarri ditugu hiru mutrikuar, bolondrez lanetan ibili dianak, eta aurkezpenak egingo ditugu. Iñaz Urruzolo, mutrikuarra da, sendagilea, Bartzelonan dago momentu honetan. Arratsalde on, Iñaz, zen modu zaude? Arratsalde on, ondo, mintxe. Bai, lanian harrapatu zaitut, ezta? Hori dek, bai. Bai. Ontxe atzaliai amaitzen, baina ametxe gabiz. Lai eta artetxo bat, así que Erki. zeuekin. Oso ondo. Alde batetik Iñaz dakau, eta bestetik, Olatz Azpiazu irakaslea. Arratsalde on, Olatz, zuri ere, zer modu zaude? Ondo. Ondo, bai. Etxe zuluan sartuta. Bueno, etxe zulu ez da txartxarra ere eta, ez? Oporrak pasata eta lanian hasi berri. Gaur hasi gea berez ere lanian. Ja. Eta eman inbiar. Bueno, eskauala eman etxen dugu eta batzuk geixo eskatzeko eta beste batzuk geixo ez emateko, hor profetikoa do, ez? Erki. Eta bestalde hemen dakau Asier Juaristi, hau mutrikuko bandatik, laboralkutxeatik, ezagutzen duzu mutil hau. Arratsalde on zuri ere, Asier, zer modu zaude? Arratsalde on, oso ondo. Bai, ezta? Konektatuta, bai. Zu oporri gabe, zu lania segiko zendun, eta bai. Hori da, bai. Ez tezu lau egunak ikuditzegu lau egun horrek, eta boste egunak, eta... Eta gero astebete osoa lanian jardun dezu, eta gaur jarraitu dezu, normal. Hori da. Astelenik ere gabe. Zatez. Oso ondo. Zuek hirurok badaukazue gauza bat bateratzen zaituena, hain zuzen ere, hirurok Mediterraneo aldian ibili zeate, bolondrez lanetan, gauza ezberdinak egiten, Iñaz medikoa izan da, bera errefuxiatua jasota hartatze lanetan eta ibili da, eta beste bilok, janari kontuekin eta ibili zeate. Hasiko gea, Olatzekin, zeu juntzinean lehenengo, lan hoieta, Olatz, zer bultzazintxun horta, noiz juntzinean eta nora? Bueno, 2016an junintzani, Greziako kiosiz da, eta, motivazioa izan zen pixkat, garai hartan Zumaiako eskolan nagoan irakasle, eta lankide bat etorri zaten, goiz baten, bere honetik atea eta paper batekin eskuan da, Olatz, hau irakurrin bizuta. Zan, Zaporeak elkartiak deialdi bat etxen zoan, jendia bidean zeuela euran proiektu hortan aritzeko, eta, beak irakurri zoanian paper hori, ez dakizela zerretxikan, baina nire izaberze etorrezako laburura, eta esan zuala, Olatzekin jomian nahi, eta Olatzekin jomian nahi. Eta, esan zen niri papela eman, eta bonbilia piztu. Etxe etorri, etxekoekin komentau, eta, etxean hasiera baten erantzuna ona, proiektua pixkat geixo ezautu, ikusiren duzen bideo batzuk eta Zaporeatikan bisaldu zigutenak jakitzeko ere noakun behar ginen eta zeta, ez da? Bideoak ikusi, ez nuki inungo zalantzaikan, eta ez nuki motibatzeko biharrikan. Eta etxian ere orokorrian erantzuna oso ona izan zen, eta horren lekuko da, handikan 2 egunetara ja hegazkin bietiek hartuta genitzula, apartamentu bat hartuta sakaulatio zen, eta kotxe bat alokauta. Eta hori izan zen, ez dakit martxua izango zen, eta uztailean bakio zengo zen. Ja, bomba. Tuta, venga, tita, abante eta juntzinaten. Ondo. Ondo, Olatz. Eta zure kasuan, Iñaz, zu sendagile, hauena hemen antolatutako erakunde batekin zan, zu zer bultazintun, bolondrez izatera edo horra joatera, eta noiz juntzinen, eta nora?
lehen esan dizuten bezala, egiz esan, ni junitzen, txiripaz galdetu zien, ia alnitzen june mediku bat reemplazatea, open hartzekin hau nintzen, justo handela pasan udan, urak bakizu organizazio, ez gobernuko organizazio badala, da biena Mediterraneo zentralian, bertako, migrazio ez legeko hortan pasatzean gauza txarrek intentatzen vigilantzia bat eoteko lanetan ibiltzeiala. Eta, hemen Bartzelonan bizitza, Open Arms oso presente do. Pilua lain indeu, 2016-txik, milaka pertsona jaso izan deu itxasotik, eta egiz esan zuk badakazu, entzun etxezuk jendia lagunak ibili dialako bertan, sokorrista lanian, eta ebai, gexen bat, Bartzelona itxasuei behira bizidan, mutriku bezala, ez? Itxasuei behira bizida, eta jende asko do, toki askotakoa, eta immigrazio asko do ebai, eta immigrazio asko do, Mediterraneo bestaldekua. Orduan bakazu, da hiri bat asko laguntza izuna ezautzea bertako jendia, eta bertako bizitzasunak eukidoan jendia, ez? Migrazio hori egin izan doanak. Orduan, ja horrekin urre hau etxezea, mediku bezala ambulato isuan ebai ezautu itxasu jendiak egin doan arruta horrek, eta orduan sos bastante konsientziauta. Baina geixen bat esan zan, nik esan noana, geixen bat intentaun nitzana sartzen, ez noana lortu, segon dio ikaslian nitzan, residentia, izan zan hemen playa aurrian nintzen monumento bat, ondala 2 urte, sala, urratze zinean, ez edo zer dau, eta turista danak eta zer dau, porque da, Burdina eskolako mole bat, dakana goizan numerazio bat, panel bat argixakin numero bat markatzen doana. Eta urratzezea, ez dakizu zer dan, da urratzezea momentuan, markatzeu panel horrek, zenbat hildian, zenbat gorputz jasodian Mediterraneoan aurrien dakasun itxas, playa bertan du, zenbat gorputz jasodian urtian, hilabetian eta egunian. Orduan, horrek impactatzeu pasada bat, ez? Eta orduan, bertan ipintzezoan, ez? Datuak eta Open Arms eta hola, eta idatzen isuan esaten, blunta iso niko bazeuen egunen baten jutia hori, oain dio nitzala medikua, baina eukitzeko kontuan eta hola. Eta justo, pasan urtean, idatzi zien desesperauta bezala, medikua gaixotu zakuelako, eta 2 egunien ezintzeuen topa binor, ezan zien, alinitzan jun. Eta justo residentzia maitxutan hauan, bebekako festivaletik natorren, eta esatzen dana... preparazio gabe eta ize gabe, eta, bentsat, ez hauan ez beste inor ni baino no, ni ez honan itzalako, baizik ez haualako beste inor, ez? Eta, txiripaz. Binaz, bebekako bixamuna, fenomeno pasazan. Hori de. Bueno, eta, hasier, zuretzat ere bai, zer bultza zintxun, bolondrez izatera, noiz juntzinan, eta nora. Eta pixka bat, zu zaporeakekin juntzinan ez, zaporeaken histori labur bat edo itxema diguzu. Bai, Inaz bebakatikan juntzan bezala, ni galbaixoak eta gero junitzan. Bai. Eta, ni junitzan betinakan gogu, holako zer itxeko, ez nakizan zer, baina, banakizan noa zuzenduta izan bihartan. Eta ikusi noan, zaporeak, izan noa, zaporeak, jateko etxen, euskalduna, da gaina, Grezian. Nik Erasmus bertan inoan, Atenas egin noan, eta, zan ere bai, beste erabat, beste eskusa bat, Grezia berriz gerturatzeko. Oengo oso diferentia, arekin konparauta, baina, Eta hori, maitxu zianean kalbaixoak, horrengo aztian, pare bat azteako junitzan berta. Eta, zaporeak beha berez gobernuruz kanpoko erakunde hau, Donostin sortu zen, bertako fundatzaile bat izaten dagoen bezala, ikusi zeuen soziedade bateko kideak zian beraiek danak, eta, zozen soziedadian, ikusten telebistan, ze gertatzen munduan, eta ze gertatzen ere bai errefuxiatuekin. Eta esan zeuela, gu hemen Donostingoz soziedadian ze alde behin honetan nahi laguntzeko. Gu euskaldunak esan da jatekua, esatu zuen. Jatekua. Eta hasi zian poliki-poliki, lehenengo proiektuak itxudean izan zian Etiopien, baina, zaporeak beha Grezian ezagutzen dana da, olatzek esplikau doana Txiozen, 2016an. Egon zian Txiozen 2016, eta gero 17 eta 18 erdiralde arte egon zian Atenasen. Eta gero ekainetik aurrea, 2018ko ekainetik aurrea,
pasatu zian ja Lesbos uartea. Dela Turkiatikan gertuen dagoan irlara. Orduan, eontzian prestatzen sukaldia, ze kontuan eduki behar deu, mugitzen dian leku bakoitzetikan sukaldia beraiekin erabaten dutela. Orduan, infrastruktura hori dana montatzeak gustatu zakuen, ekainetikan gaizkiz palimalai, otzaile arte jo. Eta 2019ko otzaietikan aurrea, ja dos bertan. Ondo, betxu, olatzi izan zan ez leheneko hori martxan jarri zana eta zaporeak erakundean gainera, nolakoa izaten zan olatz zuen eguneroko bizimodua, eguneroko lana? Hasiera hartan? Betxu, hasierrek esan duen bezala, zaporeakek sukaldian etxen zuen lana, eta bere egin biharra zan, errefuxiatu kanpamentutan zeuden jendiai baskarixa prestatzea, ez? Eta eguneroko lana hasten zen obligazio batekin, eta derrigortuta gozen danok, goizeko 7:00 sukaldian egotea elkarrekin gozaltzeko. Nik ez dakitza, hasierren kasuan, oraindikan jarraitzen zoan lege horrek, baina atzo Arantzakin izketan eta kontatzen nion pixkat zein zan horren arrazoia, ez? Eta arrazoia zen, pentsatzet bai Inasek eta bai Asierrek bizi izango zen duela momentu batzutan oso egoera gogorrak eta bajoia handixak ematen doanak, eta horren aurrian, karo, zu pentsau balin bazozte eguneroko lan hori betetzeko hainbat pertsona eta pertsona horietatikan askok momentu baten kale etxen balin badeu, egin bihar hori bete gabe gelditzen da, ez? Eta eurak esaten zegoen oso importantia zela talde hortan muskulua egotia, eta muskulua sortzeko modu basan elkarrekin denboria pasatzea, ez bakarrik lanian, ze lanian gozenean txipa beste toki baten sakaun, ez? Baina gozaltzen gozenean ez gendu zen izketan etxen sekula errefuxiatuen, ez aurretik anzagoalako egoera bakitza, baina beste gai batzu sakau zen, familixia, geure herrizan ematen zian gauzak, nik ere lehen ez dezan, baina nik malenak eta gero junintzan. Hemen nik usten eta anok txipa aldaketa behar izan deula. Eta, izketan etxen gendu zen, bakoitzak, elkartu ginen oso toki desberdinetako jendia, ez? Eta elkartzen ginen 7:00 gozaltzeko. Gozaltzen genuen danok elkarrekin, eta 8:00 ja jasotzen zen gure gozariko tresnerixa dana, eta azten zen sukaldia martxan. Sukaldian egunan arabera eta tokatzen zen jatekoan arabera, aurreko egunean eukitzen genuen gauzak erdi prestauta, balimazan lekale bat beratzen ipinitza, o berdura garrutxuta, bihar zana, eta jartzen ginen ja, katiak sortzen zian, ez? Fabrika bateko katiak bezala, bakoitza sakazen bere fruta kutsak prestauta, eta bere zehatikan pasatzen zian, egun hartan enbiar zendunak. Hasiera baten, berduria satitzia tokatzen masatzun, patata zuritzia tokatzen masatzun, o sukaldari xan pintxe izatia momentu baten, ez? Sukaldari basakaun, gure kasuan bermioko ion, eta, tokatzen zatzuna egun hortan. Eta ia janarixa prestauta zauanean, berez ere jartzen ginen hilara luzietan, eta bakoitzak botatzen zoan, beak prestautako hori erretiluetan. Eta handikan kargatzen zian kotxieta, ez? Eta kotxiak ben kargauta zozenean, ordua sakaun, eta ordu hori bete biazan baiala bai, gure taldean erdixa bajatzen zan kotxietan, kanpamentu eta janari hori banatzea, eta beste erdixa gelditzen zan sukaldian, banaketa hori bukau da gero, geuretzako janarixa prestatzeko, bai? Eta geuretzako esaten deunean ez da bakarrikan egun hortan sukaldian gozen jendia, egun hortan sukaldian egondako jendia gehi, salbamento maritimoko jendia etortzen zana gurekin bazkaltzea. Behin hori errepartu egin da kanpamentuetan, bueltatzen ginen sukaldea, bazkaltzen ginen berriz edanok elkarrekin, eta hor bai geixok komentatzen zen, egun hortan kanpamentuetan bizitzakua, ze betietan esaten dana erreza. Eta behin hori indakoan, sukaldia jaso, eukitzen nuen tarte bat, bakoitza bere apartamentura o gelata jun, pixka deskantzau, eta gero arratzalean bueltatzen ginen kanpamentu eta bertako jendiakin harremanak eukitzea. Jakinen behar gendun zen bizitzen, eta transmititzu ere guk ze mezu sakan oso importantia zen, Europatikan zer entzutzen zen, ze etorkizun zaken, ze erabaki hartzen zozen politikoki, ez?
Da, bueno, hori esaten zen bizka gure egunerokoa. Egunerokoa. Bai, egunerokoa. Lana sukaldekua nahiko mekanikua, gero banatzeko kontu hortan ja horrasiko zian ikusten gauza tripak moitzen, ez da? Eta gero, salbamentukoak ere segun zer zekarten eta hori, arratsaldekua ja beste tono batean izango zen. Olatzek esan duen hori danan tolatuta eta hori, inaz, zuena pentsatzen dut, justo diferentia izango zala. Zuenian ere ongo zen antolata bat, ontzileekin, itxasua erten, esan txota precisamente ez da jendearen bila. Hori nola antolatzen zen, esaten dut, zeuek bila erteten zenuten, lokalizatuta egoten zen, nola antolatzen zen hori guztia? A ber, hemen kontekstu ipini behar da, igual ez nahi ni honena kontekstu ipintzeko, baina dakigu beti Mediterraneoan, migrazioa mundu osoan ez? Baina ze pasatzen da, Afrika osoko gatazka danak, o Siriako gatazka honekin, geixo gordin juzala, ez, migrazioa. Orduan, ze pasatzen da, hasiera baten, oan dala 2013an, Lampedusa aurrian, Italiako irla horren aurrian, unditzu zen 600 pertsonakin barko bat. 600 pertsona hil zian momentuan. Torrek eintzoan asko ikutu, Europa eta Italia ere. Orduan, Italiak ipini zoan, medixo danak, militar danak eta hori ez pasatzeko. Eintzeuen kriston kanpainia sartu zuen pilua diru eta eintzeuen hori parau. Reskatiak parauzian ebai immigrazio ilegal hori eta dana parauzan. Baina, hain zan karua, Europa sartu zala Frontexekin eta beste erabatez hasi zane hori kontrolatzen. Zar deitzezakon, safe and rescue uste deitzezala, area batzutan moitzu zen eta reskatista bezala lanetan ibili biharrenian, italianuak intxe zegoen bezala, hasi zian etxen frontera lanak. Orduan, frontera lanak, estatu bakoitzak fronteria behanakin arduratzen da eta bestianakin ez. Orduan, zein gehatzen dan tartian, hau estaneria, eta orduan, pasauzan, hildako oso gitxia otetik, pilua hildako otea, baina milaka eta milaka hildako bakarrikan politika kanbixo horrekin. Ez? Eta ze pasauzan, ONG honek hartzen zoan geixen bat, hauta gero, ailan akordatzen zeate, ailan kurdi, ume txiki hori agertu zen playan eta orduan ertentzoan, eta ordundik ona herrialdiak egin dugu frontera tipo hortan lana, eta zela hainbeste jende hiltzen dauan, ONG honek hasi dia etxen Italiak lehen etxezoan lan hori, zala abistamentua. Ez dia juten topatzea barkuak, ze gainea prohibitzuta dake, Espainia gobernuak, hemen Bartzelonako Kapitania Generalak eta prohibitzuta dio Open Armsi o Aita Mariri jutia barkuak topatzea. Baina, ONG-ak badakixe, eurak bertan egon da, como un aguja en un pajar, zuk ez duzu topatzen barko bat hor abistatzea junda. Baina hainbeste ONG koordinauta hori ez pasatzeko. Batzuk itxasuan, beste batzuk ez, beste batzuk hegazkinetan, beste batzuk kontaktuak dakelako ez dakinun, orduan, urrien dauan nahi, etxezako abizo. Hemendikan bi egunean navegazioz, bi egunean barkatu. Hemendikan ikusi da punto bat satelitian, orduan, barkonek etxeuena da, ez dia juten jendia reskatatzea. Osea, de hecho, pilua batel pasatzeia Mediterraneoan, egunero eta egunero pasatzeia, eta batzuk etxeia iau, beste batzuk etxeia galdu, eta beste batzuk, igual ONG honek abistatzeo eta esateo, ostra, ondo doz. Gu euran atzetik jungo geha, aiatzeian tokira arte, dengoreu, eurak zaindu, baina ez teuz jasoko, porque ez toz unditzen, ez toz ize. Beste, txarra izaten da, aiatzezeanian, barkua dauala gobernu gabe, ez dakela gasolinaik, erdixak jausitxa dozela ureta, 3 egun dijua zela insolauta, orduan bai juten da, ez da egitxa oso zuen galetzen, nion kontatzen. Bai, oso ondo aizea inaz, oso ondo aizea. Oain gutxienez, visualizau iten deu realidadia. Hori, zela organiza, orduan,
hori ez dakizun ze agertuko zatzun, igual, dos misio batzuk 15 egun ondienak eta inor ez egunak topau. Osea, gu lehengo egunetan, niri geixen impactau ziena izan zen, gu pentsatzen gendun inoz ez gendula topauko. Porque egunetan, entzutia zue? Bai, oso doinaz. Bale, neuri entzuz, belarixen zoz esartu zet. Egunak zihua zen, inor topau gabe, eta orduan esan zuten, bueno, zela abustua dan, eta ez dakize, pentsatzeu, eta derrepentian, ikusi gendun pilua txaleko salbabidaz, inor gabe itxasuan. Imaginau, Mediterraneo dana urdin, eta hainbeste txaleko, eta barkoik erez, izez. Osea, egun hortan bakarrik hori topau gendun. Osea, orduan, ja zihua, hori pinizat, atxekezen gozan bezala, oliun popi. Eta, orduan, zela preparatzea, badakazu pauta batzuk, baina ez dakizu zela topauko zuen, o ez tozun topauko, ez tozunen biharrize, bairezunen biharrize, orduan da, bueno, hori da, importantiena, momentu importantiena hori da. Porque horrek, aiatzia berta eta arriskuan badoz, salbatzia eta barko ekartzia hori da momentu aura, porque da Klabia, igual. Gero bestia zela organizatzezun, bueno, hiru egun jangabe gatzen baga, hiru egun jangabe gatzezea, o lo que sea, baina klabia hori da. Hori bai do pixkat protokolizauta, ze ikusten bezu, zein bizun, zelaia hori hartzen batelea, porque lehen ikustezan, aiatzezian, jendia sustatzezan, ureta etxezon salto, bolkau etxezan, orduan, 1000 protokolo doz, oso fijuak, jendiak, segurtasun batekin mantentzeko, orduan, normalian etxezea aiatzezea momentuan, zuk bisaltzezu abiso bat, Malta o Italia, gure zona hortan, esaten, batel bat do hemen, hau zuen sarrada, zuen safe and rescue zonia da, zeuek onbiako zinaten, hau vigilatzen, baina ez oste. Basatozte o esatozte? Normalian, esateizue, inok ez du berantzutzen gauza hori, eta zuk etxezuna da, beti kamara batzukin zoze, etxezuna da lehenko abistau batela, peligruan daua no ez. Peligruan espado, eurajun etxeia. Peligruan badoz, etxezu dokumentau, eta aztezea txalekuak banatzeia, eta jaz seguro dozenian, porque bolkatzen txalekuak doz, bi lantxatan etxen da, hori, batelea. Ontziratu ez da, ontziratu gero. Eta, bueno, dos lau, beti oteia misio bakoitzean lau sokorrista, ureta saltotxeuenak, eta, bueno, badakenak urane playatan da ibilitxakuak dianak eta badakisenak zelaen, eta, hori dek. Nik inazei nahi batuko nion, inazuk esan dezuna da, bi herrialde horrek, Malta eta bai Italia ere, Europa Italia, bai, eta Grezia, klaro. Hori da, nik aurten ikusi dutena, gudan ikusi ditzunak, izan zian, Turkia eta Grezia. Orduan, hor ja, barrera bat do ez bakarrikan Europa eta Europako herrialde bat eta ez herrialde eta Europako ez bestia. Baizik eta ja, Turkian historia, bizkat ere bai relazioa Turkiak ze relazio ikuidoan Europaki, eta Frontexan esaten dezuna, guk askotan ikusten ginen goizetan batez ere Frontexeko barkuak etortzezian, edo jutezian. Hor zen gertatzen da, ordo linea bat, gutxi gora bera dakiguna nundan, orduan, marra hortatikan ona, hori da Europa, eta marra hortatikan ara, hori da Turkia. Orduan, karo, ze gertatzen da, guri esaten digutenan arabera, osan zigunetenan arabera, izan leikena da, ikusten duzu barkoa datorrela, ezta? Eta, derrepente, aiatzen da momentu bat, barko horrek, bihar doala laguntzia, porque beura bakarrekan aurra itxeko, Turkia voltatzeko, Grezia etortzeko, ez dia kapaz. Orduan laguntza juten dira. Baina, karo, laguntza juten dira, baina, karo, esaten duena honek zer da? Europa da, ala Turkia da. Ze, karo, Europa baldin bada, lege batzuk aplikatu beharko dira, eta Turkia baldin bada, beste lege batzuk aplikatu beharko dira. Orduan, askotan horre hoten zan, nola haiteko diskusioa, bi erakunden artean, zuena da, guria da. Ja. Eta bilen bitarte hortan itxasuan handaude, ez da? Bilen bitarte hortan, hori da, gero esaten zeuen, nik ez dakitxe gisa guzturra da, baina esaten zeuen, igual, baldin bado, Europan, baina Turkiatikan oso gertu, bialtzen zituztela Turkia aldea. Karo, hori inorrez baldin mazoan, baina karo, hor, Frontexeko esa parte, beste barko batzu baldin mazo zen, ikusten baldin mazo, zure uretan dozela, hartu behar dituzu. Hor da, egiza esan da ere bai, hau da gauza batzu, kontatzen dianak, niri izan ditxe, bestearek esan diola, hor da, ez dakigunez zein dan egisa, baina gertau itxen dira. Komentatzen dut, guri aiatutakoak, gero, hortikan aurrea, bakoitzak bere reflexio eukiko ditu. Eta segurazko horrek inazen bi baino gobeto jakiko ditu horrek gu baino, zeku beti gozen
esaten dara tierran, osea, lurrian gozen ez gozen, itxaso ez gino zapaldu izertarko ere. Bai. Nik esan... Bai, bota Inaz, bota. Nik esan detena burrukia Malta eta Italian artean bertango zelako, baina egiz esan, hori zan, geure tokixa, osea, berez hor sartutxea beste herrialde batzuk, ze itxasuen ere marrak doz, ez dakigu, baina marrak doz, eta aldia satelitez eta Italiak esateizu ez Malta zuria da, eta ez hau Libia da, baina Libia, claro, estatu fallido bat da. Orduan, estatu fallido bat da, eta albuan Tunez, munduanak esatezuna, zebeste zuen amaten Tunezera. Tunezek ez daka asilo legeik. Orduan, Libia bixaltzezu dala infernu bat, Maltak ez, Italiak ez, eta hor gehatzen da, hor daka kanastia. Gero sartziala, bai, horixe, azken urtietan altzaudian politika extrema derechako honedanak burrukan, eta horixe. Bai, eta datorren jendiantzako, hori, babesa izan biharrenian beste gerra bat bizitzea datoz. Bai, pentsatzen dut hori, hasier, pixka bat hori aklaratu deu nola zuk, esan dezu lurretik jarraitzen zendula hauen bizimodua, hor pentsatzen dut zuk, adin guztitzako pertsonak ikusiko zenitula, emakumeak, umiak, gizonak, lehorreratzen dianian, zue ontzean inguru hortan, jende hau nun bizi da, eta antolatuta daude, nola eratzen da hori? Jendetza hori guztia. Berez, protokoloak esaten doana, lurreratzen dira momentuan, lehengo lekua zapaltzen doana pertsona horrek, estatu horien behar da pertsona horren kargu. Hau da, bere momentuan esan zuanean Merkel, irikiko ditugu frontera nahi doanak etorri, pilo bat jende juntan Alemania zeatikan, porque jende horrek nahi zoan Alemanian menpeotia, bere kargu behintzat Alemania izatia. Kasu hontan zer datu da, zela Turkiatikan oso gertu dauan Lesbos, sartzen dira Lesbosa, eta Greziakin behar da horren parte. Iristen dia Lesbosea, berez itxendana da, rekonozimendua pertsona guztixai, nola etorri dian. Baina, karo, rekonozimenduari ere, ez dakitz mediku bat eo bi zaude zen, Txio, Samos eta Lesboseko iristezian errefusiatu guztientzako, orduan, zan, kriston kaosa, orduan, oso gaizkizo zenak, bai psikologikamente eta bai fizikamente ere, Lesbos barruan toz hiru kanpaleku garrantzitsuenak, eta, baldin bazakaen, beurak esatezio zuen grado de vulnerabilidad. Baldin bazakaen grado de vulnerabilidad olako handi bat, bialtzu zuten kanpaleku batea, eta zan kanpaleku txiki bat, eta oso ondo tratatu zauzu zen, oso ondo kanpalekua zen, baina, beste kanpalekuin konparatuta, bastante ondo zauan. Eta bestela normalian dana jutezian Moria. Moria da Lesboseko Irlandauan kanpalekuik haundixena. Bere momentuan, hori izan zen kartzela bateo zen, eta zaban prestatuta 3.000 lagunentzako. Zuek ikutzeko imagen bat itzeko, ni bertan egon itzanean zozen 13.000. Hori da urrian. Eta atzoko datuak ia, oaindoz, 23.000. Osea, 6 hilabetian ere ikusi zenbat aldatuak. Hori horreztiek abitzen dana, orduan indana da, horren albando, olibondo bat, eta zabaldu dia, olibondo hortara, el olibar, ditzen izo dura. Bai, olibadi bat, bai. Eta hor montatu dituzte beraien, lehen 3.000ko hortan zozen, etxola batzuk zozen, txosnetako, ezagutzen digun txosnetako etxola horrek, eta, karo, 3.000 segitxuan betezian ez, horri inguruan batu dianak izan dira, tinta kanpainak, ezagutzen ditugunak. Eta hor bizidia. Eta ordo azkenian gizarte bat hor, barruan. Ordo pertsona oso onak dianak, gaiztua dianak, altua, bajuak, eneskak, gizonak, umiak, danetatikan. Hor, leku ezberdinetatik dator jendia. Inaz, zuek erreskatatu izan dezuen jendia, gune konkretu batetik zetorren edo leku ezberdinetakoak gertatu zaizkizue, erreskatatu dituzuen horiek. Piluan leku diferentetakoak, baina dana gertatzen Libiatik gorutz.
Libia beti konsiderau izan dugu Afrikano danak toki bat oso prosperua, lana ematen zana, Gaddafi izan garaixa mentzat. Gero Gaddafi kendu zeuen, eta gauzanan kanpo esklabo bat bezala. Jendiak segi etxeo juten, ze pentsatzeu diru gehiago lortuko doala o lokezea, baina bihurtzen da, esklabu kanpu bat bezala. Jende danak gero nahi doala, bertatik iesein. Baina ies etxeko era hori, gexenetan, era bakarra ies etxeko da pagau eta itxasoa jun. Osea, hortipan, orduan guzakaun, pilua, osea, ez tekizen bat herrialde, baina dana, Eritrea, Etiopia, Sudan hasitxa, o gero Senegal, Ghana, Guinea, Kongo, osea, danetik. Orduan, zupentzago bai, euran artean, barkuan zatozen jendiak, euran artean ezautu eziela ezautzen, ezakizela komunikazioik ere ezakela, porque Eritreo batek ez dakia ze ikusi Senegales batekin, osea, orduan, danak, imagino zela iatzeian, osea, gero, Sirioak ere baso zen, egiz esan, eta Sirioak Marrokixak eba, imaginau, Libia pasatzia, osea, imaginau Marrokozeko hor zelako fronteria dagoan peauta, Libia pasau izan dela jendia horra pasatzeko, eta, bueno, hori dek, baina gexen bat, jende beltza, osea, ez zela ditzako, Sirialdeko jendia. Bai. Zu golatz, horre gontzinean, 2016an, horre ere pentsatzen dut, jende ezberdina egontzala, eta niri bain burura datorkit, hementxen, nola eremu itxileak dian, eta horrela, Saturrango kartzelan bertan, emakumiak, adibidez, tortzen zianak Asturiastik edo Galizitik edo zianak errepublikano, komunistak eta etortzen zianian honea, hemengo emakumiak zian euskaldunak, hain katolikoak eta hain erlijiosuak, harrituta gelditzen zian zela zitekeen, kartzelan jende hori. Galdetzen izuna da, euran artean, hain jende ezberdina egon da, zela zian harremanak. Ze azkenian, danak daude eremu hortan, danak dia etorkinak, danak dia estatus batekoak, baina, klaro, zela konpontzen dia euren artean. Bai, bueno, hasierrek esan duan bezala, kanpin dendatan bizizian, kanpamentu hartan, momentuan nion izan kanpamentuan, eta gehien bat Siriatikan etorritzako jendia zen, baina, Siria barruan ere badoz pentsakera desberdinak eta erlijio desberdinak eta fanatismo desberdinak. Eta gertatzen zatzun, zure montatzen zinun zure kanpin dendia, onduan basaban beste bat, beste familia batekin onduan beste bat, eta 10 metroa egon zeiken pertsona talde bat, zure herrisa zapaltzen egon zana oindala urte batzuk, ez? Eta pentsa hor, zelako gorroto harremanak sortu aldian. Eta momentu hortan, danok goz egoera berdinean, edo danak zozen egoera berdinean, baina zeinek astutzen deu oindala urte batzuk zuk nire herrisa egindako kaltia oso egoera tensuak biziten zian, eta iristen zan batez ere gaba, ez? Gabian nik usten dut gizakixak ez da gertatzezakon, baina balientio bihurtzen da iluntasunean, ez? Edo ezakunian ikusten arpeixa. Eta sortzen zian arazo asko, eta arazo horren artean, askotan, bihartzen polizia, bihartzen ambulantziak, eta bihartzean, mina hartutako jendia eta tenditzia, ez? Eta gero hori guk asko atzen baten genuen urrengo egunetako hilaratan. Hilaratan egoten zian errefuxiatuak janari hori jasotzeko, euran kartiliakin jakitzeko familia bakoitzai zenbat bandeja entregatu biasakuen, eta hor ikusten zian tensio momentu horrek, ez? Igual aurreko egunean giro nahiko lasaixa eta igual errepartua lasai entzan egunetan, beste egun batzutan, oso tensuak zian, eta orduan enteratzen zinean, basakagun jende bat, gauza batzu itxikan, beste itxikan oso harreman hona ingendunak, eta etortzen zian kontatzea, kanpamentuan segertau zan, edo,
tensioa do, azkenean, eta gainean geizki gozenean eta sufritzen gozenean eta tensio horrek 1000 aldiz biderkatzen dira, ez? Ondo gozenean, dano gozpozik, baina gero... Jo, nik hori esan desuna, nik hasieran ez noan ulertzen. Ze, nik, claro, dakazu idealizauta bezala, ez? Pertsona bat oso geizkido, batel batetik lortzen da barko batea sartzia, eta zela leike, naiz eta, bueno, ekstremoa eraman da, barkuan horren beste egun eta egon da, zela leike uran artean burrukak egotia, zatuzula. Baina, osea, ies egin dezu ustakin hundik, zela ezintzea eraman, ez albokuak inondo. Eta gero, konturatzen ara, osea, zer zoz eskatzen, 163 pertsonai, zeure herrixan pasatzen dan gauza berdina pasatzen da. Do pertsona badana agresibo, beste bat dana oso ona, beste bat dana tontua, beste bat dana ez dakize, bada berdina, jende berdina dan sartzia orduan. Esatia pertsona bate itxio, bertan ikustezen duen pertsona agresiboa itxio, danak ziala agresiboak, o danak ziala tontuak, o danak ziala ora, ikasi noan esaten, ostra, ezin dezu generalizau, eta hau da, zeu izango zean, bai beste barko baten, osea, grupuak berdin dia orduan, osea, horrekin osau etxezea zeu ere, ez? Humani, ez tezu galtzen humanidadian olako, esatezula, ez ba burrukatzen eta ez tezu juzgatzen ere, ez tezu juzgatzen. Harin. Eta nik uste horre inaz, ez tala bakarrekan bakoitza zelakoa gehan pertsonalki, ez? Agresiboa ez, ezketanuk historixa badakaula. Eta historixa hortan, ez deula resete hau errefuxiatu esatiarren, edo ez deula astu gure pixak bizizan doan. Orduan, horri gehitzen zako, zuk dakasun historixa, zuk entzun desuna zure familixatikan eta zer gertatu dan, gehi, momentu hortan, zer zozen bizitzen eta tensio hori dan elkartzen zatzu, eta holako molotov bombaikan ez dezu bihar beste ez? Hor sortzen da, bueno, ez? Jo, molotov bomba hori itxasontzi batian eta hain eremu txikian gestionatzeko eharra marroia izango zen. Oso gaitza. Claro. Oso gaitza, bueno, ez esaten dut, hain zuzen ere justo, berez danian egoera hain larrixa, ez? Dao jendia, danetakoak gehiatuko dira, batzuk hobeto, bestiak erdipurdi, bestiak gaizki, erabakiak hartu behar dida batian, zein lehenengo atentzioa eman, gauza hoie guztiak, eta gainetik, baldin badakazu, haulako tentsilua bizitzeko, gero hor lan hain behar da. Esaten dut. Bai, esan beharrero, lehenengo egunetan, hau, osea, momentu gogorronek, tensioanak eta bihurtu, osea, esan hasierakoak, hasieran jendean azagoan etxopolbo, oso geizki, deshidratauta, insolauta, osea, momentu estremo honta inguruko gobernuak eraman zeuen, ez lagatzen portu batea juten. Osea, zuk imagina, oangoz etxian sartuta ezin erten da, imagina, 163 pertsona gehi 15 tripulazioko barko txiki baten, ezin moitxuta, osea, lotako tokixe itxio burrukia etxen, ze kuadrito bat biharrenian bat eta erdi hartu ezkeo, zu lo engabegatzea, o tarrina arroz bat hartu biharrenian, orduan, da, eraman, osea, zan, denboro zuan tuerkiei beste buelta bat eman, orduan, ebai ikustezunara, jode, gestioa, ebai, kanpotik ez egoela ipini erraz. Ja, bai, eta inguruko herriak ere, bidea iriki ezkeo, bihar bada iritsiko ziren eta ez ziren egoera hortan egongo. Esaten dut, larritasun horta etzian aiatuko, behar bada. Asier, zuk jatekoa banatzen da horrela ibiltzen zinan, eta hori. Eta zaporeak ekuak, baindala gutxi eukide eraso bat janaria banatzea zijoazenean. Azken batian esaten duzu, badijoaz lan bat eitzea, ez? Danak hobeto eoteko lan bat eitzea. Eta hori trabatzen ari dianak, esaten dut, alde batetik gobernuak euren mugak jartzen dituzte, jendia ez da dinetorri, baina jendia hor da, jende hori aldik eta egokilen eta hobetuen gauza joan daitezen. Juten den jendiai ere,
oraindik erasuak egiten dizkile. Nondik eta nola sortzen da hori, ez? Gorroto hori edo egonezin hori, bertako jendian aldetik. Bueno, ni jo nitzanean irailean, orduan uda hasieran izan zian elekzioak, eta egontzan gobernu aldaketa bat egontzan. Orduan, pixkat ere bai zuzen nervioso ia ze gertatuko zan, edo zerrez, ze esate zeuen sartu zan gobernu berri horrek, Lesbosen zozenen kanpamentuak kenduko zitxula guztiak. Orduan, zozen ere bai pixkat urdurita nervioso ikusten zer gertatu leiken hemen. Orduan, ze gertatu zen? Gobernuak altzoan egian, baina bai juntala pixkat, ez da gizela esan, orden pixka jartzen, ezin da jarri ordenikan, porque jende geixo iristen da, juten dana baino. Orduan, saiatu zen, egon zian ekimen batzuk gobernuan aldetikan, baina nik uste, salto ikandixena egon zala, gobernuaz aparte, bertako jendiaz izan laia parte hartzen. Eta bai, adibidez Zaporeakeko furgonetan bota zituzten harripilua botatzen zituzten, gero osaban proiektu bat ere bai deitzen da nabantikan One Happy Family, eta da, olako rezinto bat, eta bakoitza juten da bertara, eta aportatzen du, bea dakixan nahitzen. Nik dakitxi, ia moztutzen, nik moztuko izutik, eta zuzer dakizu, nik dakitxi inglesa, eta orduan inglesa erakutzeko. Orduan zan, espazio bat, komunitate bat sortu zen hor, eta nik buruan, bakoitza zakixan aportatzeko, eta nolabait, bertako bizitza, alaketa, hobetu ere eramateko. Furgonetara arrixa botatzen zituzten bezala, hori One Happy Familyko proiektua erra izuten. Orduan, egon dia hor, ez gobernuan aldetikan, baizik eta gero, bertan bizidan jendian aldetikan, o ez dakitz bertan bizidana, bertara juntan jendian aldetikan, nola baiteko reakzioa, esaten duguena da, baina onaino batu gu geak grieguak, danak ere ze, nik nori izaten, hortan parte hartu duguenak. Gu geak grieguak, gu nahi dugu guretzako ongizateik onena, eta honek guri, itzen digute hau, eta itzen digute bestia. Oain jak gobernuak ez doan ez bere erabakizak hartzen, eta erabakizuzenak hartzen, gu saiatuko geha, gu hasiko geha gure gauzak itzen, gure ekimenak itzen. Eta ekimen horrek izan zian, adibidez. Bai. Olatz, zuek egon zinaten garaian ere sabotaje txon bat eta egin zizuen jatekoakin, ezta? Bai, lehen esan duten bezala, segun eta urrengo unian ze janari tokatzen zen, gabaz uzten gendu zen lapiko erraldoietan prestatuta urrengo unekoa beratzen edo garbitxuta, eta goiz baten aiatu ginean zazpitxerretan gozaltzea, legia betetzen, eta zauan gure sukaldea horrian katu bat hilda, eta atia puskauta, eta barruan lapiko guztixak, eta gure janari guztixak lurrian bueltaka. Helburua esan guk egun hortan jaten ez ematia, ez? Nik ez da justifikatziarren, eta ez den da inolaz ere esan ez da ulertzen detendikan ere, Ni pixkate otzian pentsauta, eta esatet, txioz da isla txiki bat, turismoa behira dagoan isla bat, hiriburua bea portu badaka, berta portura etortzen dira Turkiatik batez ere, Turkia oso hurbildo fronteria ikusi etzen da Turkiako kostia txiozetikan. Eta handikan etortzen dira, euran jate lujosuakin eta txiozea. Zer gertatzen da, zu bapatian ikusten badezu, txioz bertan irixan, badakazula arrezi bat, eta arrezixan bestalde arrezixan dozela kanpamentuak, eta kanpamentu hortan doz, 1.500 errefuxiatu. Nik ez da hitz errefuxiatu hitza ere erabili, porque errefuxiatuek eskubide batzuk badake, eta kasu honetan ez dakez. Orduan, ez dakit, hitzakera aldatzen hasi beharko. Etorkin, ez dakit zer esan litekeen ere. Pertsona, eskubide gabeko pertsona esate bat. Presuak preso bezala zehatzen dira, zezakuela lagatzen gina mugitzeko aukere, baina, handoz, kanpamentuetan, 1.500 pertsona, oso baldintza kaskarretan bizitzen, euran duintasun dana galduta ziaro, ez dake intimidadeik, ez dake aukerekan ere euran janarixek etxeko, dana bestien menpedozen jendia da, eta derrepente, 2016an topatzen da txiozeko hiriburua turismo gabe, euran dendanetan inorrez dabil. Karo, zein dihua turismo etxea 1.500 errefuxiatu dozen, 1.500 pertsona hor konfinatuta dozen toki batea, ez?
Horretxikan esaten dut lehen hasierrek esan doanean griegoak hasi ziala euran esku hartzen pixkat euran reivindikazio hori nola baitz, eta ez detela nahi justifikatu, eta ez detela inolaz ere konpartitzen, baina eske euran bizimodua turismoa da. Eta jende horri irtenbide bat ematen etzakon bitxartian, errefuxiatuen eskubide moduan betetzen ez dian bitxartian, klaro egongo diala ultraeskuindarrak eta ez dianak ere bai egoera honen kontra. Ze azken finean, euron bizimodua nolabait ere mugatzen doz eta ez dizu ematen aukera ikan aurrea jarraitzeko, ez? Erantzunak ez diala egokixak? Claro, ez diala egokixak eta beste bide batzuk topatu behar diala baitxare. Baina eske impotentzian aurrean gizakixak eske kapasak izaten gara eose gauza etxeko, ez? Eta nik ikusten dut, olako jarrerak batzuk, kasu batzuetan ikusten dut, beste ideologia baten zean atzian dozela edo aurrian dozela, baina beste katzu batzuetan ikusten dut impotentzian aurrian dozela eta euren bizimoduan nola betxere rebindikatzeko egoerak diala, ez? Eta gure kasuan sabotaje hori, bueno, guk egun hortan irtenbide eman zizion, zebasaka zen Nafarroatikan bisaldutako egozitxako babarrun pila baten potiak, eta bazkai hori ematia lortu gendun, naiz eta aurreko eguneko dana izorratuta egon. Eta egun baten errefuxiatuak jangabe gelditzu bazian ere, zaporeak eketzen zoan lana ez zeuen, baina bai, bada oztopatze lan hori, bada horre, ez da gitxe, zankariak ipintzen eoteko modu bat ere. Ez da, nik uste ez zilekela fokalizau ez jende baten aurrian, nik uste danok gizaki bezala ez gozela erantzutzen bihardan bezala. Ez goz ematen erantzun zuzen bat eta ez goz ematen irten bide bat gertatzen dagoan hortan, ez? Eta kasu hontan, goz esaten, ni 2016an zuek iaz bitxakuak, baina pandemia honen aurrian, hasi diaia kasu batzuk ematen ere koronavirusan kasuak, horren aurrian gu bizigian bezala bizitza pentsau zelako egoera dozen ematen, nik ez denei pentsau ere hor zer gertauleken eta hor zeinek emangoran erantzunak, ez? Nik olatzek esan dakuai, nahi dut gauzatxo bat batu, nik ipiniko nahi justo beste estremuan. Guk esatu bilunan bat, beste voluntaxo bat, beha berez kazetari xasan, eta intzion entrevistia Lesboseko Uarteko autobus enpresako jefiai. Eta are behar esatu zuen, behar azkeneko 30 urtean zala bertako jefia, eta, bueno, eukizitxula irabazi batzuk, normalak, turismoa gandikan jasotakuak. Baina hau dana gertatu danetikan, behar, zintzoala imaginau ere, behar, oain dela urte batzuk, hau dana gertatuko zanikan, eta behar, egoeria aprobetxauko zuanikan. Aprobetxau, nik uste, behar ere itxezola, ez dakiz, amor odio bat bezala sakala, amor esaten bezala, nire enpresia da, orgulloso behar nahi, porque ikusi zer sortu deten, eta beste aldatik esaten zuen, nio ere diro irabazten, baina zozerren kontura noi diro irabazten, ez? Eta, bera esaten zigun, ez dakitz ikusitxea dakazuren pelikulea la banalidad del mal. Esaten zuen, ni sistema horren barruan sartuta noi, eta, nik aportatzen dut aldeten aportau, eta, beste alde batetik, aprobetxatzen nahi bezala. Aldetipini ejemplua pertsona horrena, gero ere diez guke ogixak eta erosten ginen panadeixakua, guke jateko erosten ginen, porque guk pilo bat jateko erosten ginen. Hordan, gerra guztitzan bezala, dos entidade batzuk, pertsona batzuk, aprobetxatzen diala, batzuk aprobetxatzen dia nahitxa, eta beste batzuk aprobetxatzen dira, egoeria bola sortu dalako. Nik uste, oain ere, konfinamenduan asuntonekin ere, egongo dira enpresa batzuk oso gaizki pasatzen, eta beste batzuk, beraiek dian bezalakoa dielako, aurreateatzen eta aprobetxatzen egoeria. Hasi gara konfinamenduakin, koronavirusakin, danak inasi gea, igual inazuri pixkatu rio tokatzen zazu, kaiaz, leku batetik gerten baino lehenuo sartu zea bigarren zuluan. Baina hori ian ere lana da, baina. Masokistia. Baina, zuek baino, enizu baino gizkixo, ez da, gubentzatei kale hartetzeu, kontaktuak gau jendiaki, gauzak alde honak ikusi behartzako zebai, gauziai, ez?
Bai, drama-arren ondoren, hau, nahiz eta drama handi badan hau ere, baina zeuk harino beste begi batzukin ikusten dut. Open Armsen eontzinaneko eta drama hartatik ona. Ez dakitxe, egiz esaniko handio, beti zatet, ez detela handio digeritxu haura. Orduan ez dakitxe balixo izan ditzen ontako, ez? Baina, bueno, pentsar relatibizatzeko gauzak eta gauzai alde ona ateatzeko eta hortan gabiz ez, danok egiz esan. Espezu atatzen gauza alde ona, igual hortan lagundu izango ditx, bestiai bezala, ez? Ikustezu gu privilegio batzu gala, azken finean. Hemen ongo gea Europan hildako gehienak gauko kikeuz, baina egiz esan, igual privilegiagoenak gea. Osea, gaixotzen basea Ameriku ukikozu Ameriku azkenen momentura arte, ukikozu sistema zerbitzu sozial batzuk montauta, ukikozu protokolo batzuk, ukikozu apoio bat, nahiz eta herrikua, inok ez dizulako kalian, osea, orduan, privilegio batzuk gea, osea, esto dudaik, osea, mundu osua doa momentuan berdin, eta gu gabiz beti geure timbrea beira, silborrea beira, eta, esatezu, zenbat pertsona hiltzeia urtean malariakin, eta zenbat pertsona hiltzeia diarreakin umiak, eta zenbat milaka gaixo. Baina da coronavirus, ez, azkenian. Afektatzeigu eta geuk ipintzau beti gaixa, zeizketan enbiardan beti geuk ipintzau, ez, mai gainean. Baina egiz esan, konturatzen bazea ze pasatzen da, azkenian zatuzu, oin ere zeuzo zure historixia kontatzen, baina egiz esan, 2 milioika pertsona eurak ez teguna guko inoiz. Ez privilegio hori ez kontatzeko, astuta bizi dianak eta zeu baino geizkixo dozenak pasatzen, ez? Orduan, hori ukitzen bezu buruan, por cojones lagundu bia izu, eramaten asuntu hobeto, ez? Porque, algea, egiz esane, jende asko do geizki pasatzen eta horrek ez teukentzen, ez? Baina badakaula bez bat inguruakin, nintzat. Bai, ni pentsatzen dut gu oso guztuta gaudela, eta etxeko kontu hau, hobeto gaizkitsu eraman arren, pentsatzen dut, gu gutxienez, etxian babesteko etxet bat daukagula, eta kanpamentutan daudenak, gaitza harrapatzeko aukera berdin-berdin eukita, kutsatzeko aukera berdin-berdin eukita, ez dakela nun ezkutaturik ere, ez? Horren aurrian ez dakit, ez luzatuko zendueke, hasi erra adibidez. Lanian jartzeko bea ere. Juntzan hastian eginan, idatzi zoan bertan dagoan koordinatzaileak, eta, karo, arek zate zoan, Lesbosen bado koronavirusa, ez dakixe, badauan ez dagoan. Orduan, horren aurrian, hartuko dituzte neurri guztiak, baina, karo, eta zer izan lehiken araia guzkero, ez dakitxe. Eta ni ginazekin ados noi, gu azkenian, konfinatuta goz, etxian goz, baina dakagu etxe bat, dakagu internet, telefonua, nahi deunian aldeuen Skype gure lagunekin, eta arek urtatze gure beren etxolatik anartzen dugu eta kalian doz, baina zelako kalian doz. Horrean nik ere pixkat nahet, konfinamendu honek pixkat nola baitzeko, postasuna ez, baina zozen positibo bat hartzeko orduan, eta nik uzate homenaje bezala dorai. Askotan igual galeten digute ez, zerren behar da bertakuteko voluntaixo, zelalde nik kolaborau. Nik uste momentu honetan kolaboratzeko eraiko honena dela, informa hau ze gertatzen da bertan, eta gero kriterixo bat euki. Ez dakigu ze gertatzen da, porque esaten diguna ere bai da, gauza batek esaten bat, berego bestiak esaten du beste bat, baina, behin irakurtzen dezunean, eta iritzi minimo badakazuen ere bai, beste autoridade batekin itzen dezu izketan, eta nik uste dela momentu hona, aita Maririkin gertatu da azkeneko egun honetan, hortik hasi eta poliki ikusteko zer gertatu da, noiztikan datorren, ze izan lehiken honen etorkizuna, eta hor, voluntaixo jutia ara, bai da interesgarri xa, personalmente, niri asko betezian adibidez, ez noan pentsatzen buelta honitzen nian, nahi beste ikutuko zian ikan, baina, hemendikan, eta hemen egon da ere, bakoitza bere aldetikan ikustet aldoala portau. Olatz, zuk ere bizi izan zen duen egoera hori eta denboratxua pasabaldin bada ere, pixka bat parekatuta ura eta hau
ze mezu luzatuko zenileke, zu gaina irakaslia zea, eta esaten dut, hemen, estu eta larri danai bilatzen diounian, eske zindet erten, eske aura, eske txakurra, eske... A ber, hainbeste eske oiek, igual, eske gutxi jota eman gehiago egin beharko genduke. Ez dakit, Asierrek esan duan bezala ez, nik uste kritiko izan behar gehala entzuten deun danakin eta jasotzen deun danakin, ze entzuten dugu eta jasotzen dugu beste batzuk nahi deuen gauzak, ez da? Hortan beti esaten dizuet ere, ikasleai ere gu kontatzen dixola geuk nahi deuna, eta hor euran ezagutza kritiko hori aten behar deuela, ez? Eta bate pentsatzen badeu benetan, eske irakasleak esaten ditzen hau, ez ondo benetan esanen behar deuela eta eukin behar deuela eurean kriterixo hori, ez? Eta zela konfinamentu hontan, zela konformistio esan, pentsatu benetan, Inasek esan da bezala, privilegiatu batzuk gehala, jo, nik, ez da, igual guraso izatiak ere badaka beste zea bat, ez? Baina nik han topatzen noan esan asko, puskautako familiak, baina ez puskauta eurak nahi zegoelako, baizik eta etzakelako aukeraik familia oso dana mobitzeko, ez, ezaguelako diruikan. Eta orduan, momentu honetan etxietan konfinatuta dozen nire ikasleak euran familiak indoz. Familia hobiauak izango ja, okerrauak izango ja, danorak hau atzian zulua, eta, horre zingea ere zer da obio eta zer ez da obio, baina gitxinez familian doz, eta igual ez dake internetik eta ez dake lagunak, baina familian doz, eta ke aukeria eurak ere elkarri hobeto ezautzeko eta euran artian eoteko eta asarratzeko geixo ere, eta inkluso esateko ama, eske ez dizut aguantatzen, eskean ez dake aukera hori, eta ni pentsatzen dut askotan Asierrek esan dugu, bea etorri zala beteta, ez? Betentziola esperientzia jo. Ni etorri zanean nire sentsazio esan ustuen ziala. Nire bai, totalmente. Benetan, ustuen ziala. Eta gero eta gitxio zirizten ala, gizak izan izaera honaz, ez? Esaten duan, jo, zela da posible esaten deula Asierre obren gabe, ez nahi esaten Asierrek beste moru batean pentsatzen dara, baina esan duanean hitz hori beten... Zuk segi optimista, Asierre, zein kasuik, optimista segi. Bai, baina esan duanean hitz hori bete, jo, nik eukira sentsazio esan dut, jo, eske niri ustu entzian, niri esperientziak entzian ustu asko. Eta esaten duan, jo, eske... Bete nahi dezan, joe, nik esatezian nian pertsona batek, eske ni hemen oso gaizki noi da, nahetena da berriz Afganistanea buelta da, badakitxo oso gaizki zela, baina, ara junezkeo zer, asko jota ze alditxe, hilingo ditxe, niri horrek, hainbeste, niri geixen inpetze duzinako gauza bat hori izan zen. Eta bete, porque alde batetik ere bai, handikan bueltan, handikan pentsatzen, eta zure egunerokotasunean itxe zinun gauzak, eta horrekin bizka relazionatzen, norpere buruara igual, geixo esautzen dezu, gauza beste erabat ikusten dezu, orduan, bete esaten dut. Horretxikan esaten dezu. Bihotza lagatzen dizu, karo, baina. Ez niri guztu hitzak esaten dutenean erera, izak izan gerutak itxio sinisten etela. Osa, ustu zentzu hortan esaten dutela, jo, eske, kapasa bali magea hau dana gertatzen dagoela eta bestaldea beratzeko zetan sinistu behar dugu izak izan, ez? Zentzu hortan ustu, esan dut, eta horretxekan esaten dut. Eta, zesango nizuen zela lagundu, ez dakit, ezautzen, errealidadia ezautzen, ez gelitzen geure zirkulo txiki hortan. Eske, gure zirkulo txiki hau da, punto minimo bat, eta horren inguruan doz, hainbeste egoera, eta gero dakau joeria, nik usten dut, berez egoistak egalako ez da ere, beti behiratzeko egoera hobiauak. Eta jo, eske, nik konfinatuta noi 60 metro karratuko etxian da, horrek, jo, kriston jardina eta, 60 metro karratutan goz, baina eske beste batzuk doz lonasko kanpamentu baten, eta beste batzuk Saharako kanpamentuan doz, ondar genian, eta beste batzuk, eta orduan nik usten dut ezautzia, ez? Ezautziak etxen gaitzula igual, geure egoerak hobetu onartzen. Eta ez izaten hainbeste, ez dakitxe. Hainbeste protesta ez eiken, ez da? Eta hain azaleko gezaten. Danantzako dakau protesta eta. Bueno, igual, mezu
pixka bat alaia luzatzeko, edo esaten dut, Mediterraneuan etorritakoak. Hementxen berton, geure aldamenian dazkau, jende mordo bat, Inasek esan du, bea lanian dabilen inguruan dakala, geuk herrian dazkau hainbeste jende etorri dianak, eta bizi dianak modu batian, bestian, bakoitza bere inguruan bizi da, bere etxean bizi da, eta badirudi etxe batetik barrura pasatzen dana, nola beste inor ez gehan sartzen hortan, dana ondo dijuala, ez da? Eta igual bai sinistu bihar deu, privilegio hauek danak, hau, oantzen momentuan alkarrekin hitzeitzekoa, nik gaur Iñas ikusteko adibidez, niretzako kriston poza izan da ikustia, zuek urrio eta gehiago ikusten zaitutelako, baina be aspaldian ez nuen ikusita. Privilegio gauza txo hauek, edo egunero dakaula, pasilloan pasiatzeko aukera, edo egunero dakaula goua dakaula, telefonoz deituko diot, eta nire anaiakin bideokonferentziaz arpegia ikusia zitzein godeu. Gauza hoie danak, igual estimatu bihar ditugula pixkat gehiago, eta dakaun harreman pertsonal, familiko, lagun, senide, balore handi hori, zaitu, eta inguruan dauzkagun ezagutzen ez ditugun horiek ere, aber modu bat iten deun eurakin konektatzeko, eta eurak ze premi dituzten ikusi eta aldeun neurrian, danok nibeltxo batea iristeko, ez da? Ez da gau inor gogoian edo bebeian egon biharrik, baina nibeltxo batian, ez da? Gauza txiki hauek disfrutatuz, ez da, poza partitu. Gaur gauza hauek danetakoak ondia, baina niretzat, iruditzen zat, bakoitzan esperientzia eta nik imaginau ere ez nuna itxen, nola itxen da reskate bat, gaur visualizatu indet, Inasek kontatu dunean, eta niretzat kriston esperientzia berazgarria izan da. Orduan, gauzatxo hauek, hori ez, postu, indartu eta aurrea segitzeko, almena man behar digutela. Claro, total. Arki esan dezu. Bueno, herritarrai mezuren bat gehiago edo erantzi nahi dezue honen inguruan, ja bukatu ingo deu eta? Nik esango nixueke, no danoi, neure buruai. Danoi, bai, geure buruai ere, bai. Neure buruai ere, bai, porque hause da geixen kostatzen zatenan eri, mutriku bezalako herri baten, zuk senegalesakin topatzezea, eta senegalesak dake guk bizi izan deun historixua, baina bertatik bizitzako, daki historixo bat, guk bizi izan deuna, o jakin izan deuna baino, mila bider gogorro, baina ez gea kapazak, ez begizeta behiratzeko eta ezautzeko pertsona hori. Ez gea kapazak, ez da lotzia, ez teulako ematen tipua, ez gea aiatzen talla, ez gea kapazak pertsona horrek nahi badu aurra pauso bat eman zuri ezautzeko, naixo zu errezo da, guretzako bizitzia errezo da ez ezautzen realidade hori. Eta egiz esan, zeure alboko portalian bizi da pertsona hori. Ez da kaguzetan dokumentalat ikusi, o pertsoni galetuen barkuan jundan nahi, pertsona horrek hori etorrera Senegaletik izan da bortxatua, izan da ningune hauak, derecho gabekua, familia dana galduro, eta pertsona horrei normala da normala da respetu ematia pertsona hori ezautziak, porque badakizu atzetik gauza hori dakala. Baina pertsona horri, ni handiken etorritxakuan, horrek dia ez benetako eruiak bizitzakoak ez guri erraz eman digute dana. Jaixo geha mutriko, familiarak hau da, eta horrek, bakarrikan euran, ez dakizela esan, beuran lekua ematen saiatzen bagea, euran honoria ematen saiatzen bagea, o begizeta behiratzen baixeu, ja bueltauko sakuna geuri, esango da pasada bat. Jasoko deuna, beste berdindik. Eta gaitzada, ez pentsau, ni kaletik juten egin eta hori itxetela, baina etxezu momentuan, ez da gauzetan barko baten egon, kanpamentu baten egon, erdiko kalen altzean, eta berdina sentitzuko zu, porque zautuko zu pertsona bat, empatizautuko zu behakin, ikusiko zu zure bizitziak zelako gauza onak dakan, zela kreatibu izango zea, ulertzen,
Orduan, ez tozetan junara, egon tokixeta, albuan do. Orduan, bolondresa beti altza izan, zozen tokixan. Leku guztietan. Leku guztietan. Oso ondo. Beste zerbait eranzteko, Olatz, Asier? Ez, plazer bat esan dela zuekin elkarrizketa txia. Gustora nahiela. Bai, dixe esan. Bai, nik uste, Zabielen ez gehiago naudana kontatzen, baina egon bagina bezala izue. Bai. Hori gaitza izango zen. Hori da, holaxen gertatu da. Bueno, eskerrik asko bainaz, hor tartetxo hori hartu dezulako, hemen guri transmititzeko zure bizipen horiek, Olatz zuri ere eskerrik asko. Gu urbilo gaudeta gehiago ikusiko dugu alkar, eta Asier zu, noiztakataka hortzen ikusten zaitugu, eskerrik asko, ondo segi, eta Mutrikuarrok, hau momentuan hemen bukatzen da, eta laizter batian beste zerbait egin igual ikusiko nazu hemen. Aurrokoan antzerkian, gaur berriketaldi hau lotzen, hurrenguan, auskalo zer datorren.